Bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Italiako eskuin muturrak lehen aldiz irabazi ditu parlamenturako hauteskundeak eta hortaz, herrialdeak bigarren mundu gerraz geroztik izan duen gobernurik eskuindarrena izango du. Besteak beste, FDL Italiako anaiak alderdi ultraeskuindarrak Matteo Salviniren legak eta Silvio Berlusconiren Forza Italiak osatu duten aliantzak botoen 44% inguru bildu ditu. Diputatuen ganberan eta senatuan behin-behineko emaitzen arabera eta printzipioz gehiengo osoa izango du bi ganberetan, hori bai, ez dira aulkien bierenera iritsi aldaketa konstituzionalak egiteko gutxiengo kopurura. Oposizioa berriz nahiko ahulduta atera da atzoko parlamenturako hauteskundeetatik. Zentro-ezkerreko koalizioak ez du esperotako baino gutxik aurreikusitako garaipenik lortu eta aliantza horren botoen 26,3 bildu ditu. FDLek bakarrik baino pixka bat gutxiago. Enrico Letta gobernuburu ohiaren alderdi demokratikoak ez zuen bozetarako akordiorik egin Giuseppe Conte lehen ministro izandakoaren izar mugimenduarekin eta horrek nabarmen egin die kalte arrakastarako aukerei, batez ere kontuan harturik izar mugimenduak kanpaina ona egin duela. Gauza bera gertatu da zenbait indar politiko txikik tartean Matteo Renziren Italia bizirik alderdiak osatu zuten hirugarren poloarekin zeina babesen 7,8 iritsi zen. Kanpainan erakutsi ez duen tonu lasai eta instituzionala erabilita Giorgia Meloni Italiako anaiak alderdi ultraeskuindarraren buruzagiak mezu argi bat bidali die baiaren herrialdeari, baita Europako Batasunari ere. Eskuin muturraren garaia dela esan du FDL buru duen gobernu batena. Meloniren emaitzak eta Italiako agintera iristea sekulako garaipena da eskuin muturrarentzat eta horren erakusle da FDLren aliatuek erakutsi duten poza. Hala ere Salvinik eta Berlusconik zeresan handia izango dute datorren legealdian. Ez baitaude ados Melonirekin hainbat auzien inguruan, Errusiari ezarritako zigorrak, zergak txikitzea eta pentsioen erreforma izango dira eztabaida iturrietako batzuk eta horrek agerian utzi du beste behin ere koalizio gobernua osatzea baino zailagoa izango dela agintearen irautea. Eta Errusia aipatuta nazioarteko kontuekin jarraiki, Errusiak Ukrainaren kontrako gerra hasi zuenetik 7 hilabetera beste fase batera sartu da gatazka. Moskuk okupatuak dituen lurrak anexionatzeko urratsa egin du Ukraina ekialdeko 4 eskualdetan babestu dituen erreferendumekin. Bozketa horietan herritarrei galdetu diete beren eskualdea Errusiako Federazioaren parte bihurtzea nahi duten, ala ez, emaitza baiezkoa bada, eta Errusiak eskualde horien anexioa gauzatzen badu gatazkak jauzi kualitatibo bat egingo du, zeren Kremlinek bere legediaren arabera arma nuklearrak erabili ahalko baititu eremu hori defendatzeko. Vladimir Putin Errusiako presidenteak asteazkenean ohartarazi zuen baliabide guztiak erabiliko dituela herrialdea babesteko, haren lurralde osotasuna mehatxupean baldin bada. Laster helduko diegu bueltan nazioartetik iritsitako berriei artean, baina bada gurean lerrobururik hezkuntza legea izaten ari da kurtso politiko berrian ardatzetako bat, publikotasuna bultzatzeko asmoarekin. Besteak beste Eusko Jaurlaritzak unibertsitate publikora bideratzen duen finantzazioa Europa, Espainia eta Frantziako batazbestekoa baino txikiagoa dela kaleratu du ELA sindikatuak. Gurean Eba Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak iritzi dio eztabaidari entzun. Nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzak eta Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 180 aurrekontua, eta gehienak 3 iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta hirugarrena da azpiegitura plana.
Hezkuntza ituna zaritzeko hain zuzen Peio Txandian Euskal Herria Bilduko programa arduraduna hedabideen aurrean agertu da. Gaur eguerdian adierazi duenez EAEko hezkuntza legea kate guztiak ireki behar ditu Euskal hezkuntza sistema propio baterantz. Gehitu du gainera, ez dela edozein lege datozen 30 urtetarako balio behar duela eta beraz, bokazio eratzailea eta zentzu estrategikoa izan behar dituela. Berretsi nahi dugu, gure ustez, lege honek bokazio eratzailea izan behar duela. Beraz, Euskal hezkuntza sistema propio baten eraikuntzarako tresna izan behar duela, eta zentzu estrategikoa daukala. Izan ere, esan dugun bezala, lege hau datozen 30 urtei begira pentsatu behar den lege bada, datozen 30 urteetarako balio behar duen lege bada. Bestaldetik, Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariaren arabera, ezin da ezer onik espero epaitegietatik. Pasaden astean, Espainiako Auzitegi Gorenak jakinarazi zuen ez duela tramiterako onartu iaz Irungo udalak aurkeztutako kasazio helegitea. Komisiones Obrerasek aurkeztutako salaketa bati bide emanez, iazko maiatzean EAEko Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen Irungo 12 udaltzain postutarako euskaraz jakitea eskatzea diskriminatzailea zela euskara ez zekiten hautagaientzat. Irungo udalak errekurtsoa jarri eta ostiralean heldu zen Espainiako Auzitegi Goreneko administrazioarekiko auzitegitako lehen aretoaren erabakia. Ez du tramiterako onartu ere egin. Argudiatuta, aurkeztutako idatziak ez duela kasazio helegite bati eskatu beharreko irizpide nahikorik. Harrigarriki denboran bat egin du antzeko beste epai batekin. Izan ere, egun batzuk lehenago Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi zuen udaltzainen lan poltsan euskarazko B2 maila eskatzea diskriminatzailea izan daitekela. Kasu horretan Ugetek jarri zuen salaketa epaiaren aurrean eta Eusko Jaurlaritzak helegitea aurkezteko asmoa iragarri zuen. Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariarekin egin dugu konexioa gaur auziari heltzeko. Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako eta kezkaz bizi dugu ez aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek. Lau egun barru ekotopaketak hasiko dira Portugaleten, krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide. Besteak beste, ekozidioaz hitz egingo dute, entzun dezagun Juan Gorostidi ekotopaketako lagunak muturrean dugun arazoaz esan duena. Ez da arazo puntual bat. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Kultura arlora salto, Joanes Ilarregik bildu du puntu gehien arrasateko saioan, 675 justu, atzetik sailkatu dira Saio Alkaiza, Iñaki Apalategi, Xabat Ilarregi, Miren Amuriza eta Gorka Pagona Barraga. Sarrerak ostegunetik bukatuta, bete-bete egin da arrasateko Amaia Antzokia bertsolari txapelketa nagusiaren 2. saioan. 700 lagun izan dira bertan eta Ander Aranburu gai jartzailearen atzetik sartu dira bart bertsolariak, zozketak erabakitako ordenan hasiera mugitua izan du saioak, berez Xavier Silveira zen kantatzekoa, baina azken orduan ezin izan du agertu arrazoi pertsonalak tarteko hartara, ordezkoen zerrendan hurrengoari egokitu zaio holtzara igotzea Xabat Ilarregi Leitzarrari eta hala bi anaiak topatu dira holtza gainean. Joanes Ilarregi izan da lehena puntutan. Hasi eta buka eutsi egin dio saioari eta ganbarakoan erremate dotorea eman dio. Bigarrena izan da Saio Alkaiza, egungo Nafarroako txapelduna. Ordea, larunbatean Alaia Martinek irabazi du lehenengo final laurdena. Nerea Lustondo sailkatu da bigarrena Getxon jokatutako saioan. Eta lerroburuekin bukatzeko, kiroletan Nerea Arrutik eta Andoni Iruretagoienak irabazi dute Euskal Pentatloia. Iruretagoiena 2. urtez nagusitu da eta iazko irabazle Karmele Gisasola 2. geratu da. Larunbat iluntzean jokatu zen proba Azpeitiko zezen plazan. Arrutik 21-0 denbora egin zuen. Urduri hasi baldin bazen ere,
Harriarekin Aizkora lanean nagusitu zen eta hortik aurrera zuzen joan zen garaipenera. 2 aste barru jokatuko du Gipuzkoako Aizkora txapelketa eta orain horri begira dagoela. Adierazi zuen gizonezkoetan 3/4 nagusitu da iaz bezala. Indarrez amaitu zuen gainera proba guztiak erraz egin ostean. Lehenengo kilometroan bareak jo duela adierazi zuen, baina gero aurre egin diola egindako denborarekin pozik zegoela adierazi zuen, baina aurreikusten zuela proban oso ondo arituko zirela kirolariak, aurten oso ondo prestatu zirelako. Gabon, lerroburuak horrela heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari. Koalizio eskuindarrak irabazi ditu Italiako parlamenturako bozak botoen 154 inguru bilduta, behin-behineko emaitzen arabera. Abstentzioa inoizko baina handiena izan da, 126. Questa è sicuramente per tante persone una notte di orgoglio, è sicuramente una notte di riscatto, è sicuramente una notte, diciamo, di lacrime, di abbracci, di sogni, di ricordi. Quindi è importante capire che se saremo chiamati a governare questa nazione lo faremo per tutti. Lo faremo per tutti gli italiani, lo faremo con l'obiettivo di unire questo popolo. Italiako emaitzak horrela, Asier Blas Euskal Herriko Unibertsitateko politika irakasleak heldu dio gurean gaiari. Europa osoan eskuin muturra indar demokratikoen artean sartzen ari da eta horrela iritzi dio aipatu joera ere. Azkeneko gobernuan parte hartu dutela Lega Nortekoek eta horrek eragin duena da mugitzea eskuin muturreko botoa Lega Nordetik Fratelli d'Italiara. Bestela ez da inbeste aldatzen, egia da emaitza oso onak atera ditula eskuinak oroar, eta eskuin muturrak bereziki, Lega Nord eta Fratelli d'Italia batzen baldin baitugu dudari gabe sekulako emaitza dira, historikoak eskuin muturrarentzat, baina prozesu aspalditi dator, ez da berria, eta da azken batetan Italia urte asko da matzalako krisi sakon batetan. Gai berari tiraka, gaur eguerdiko magazinean Esti Linares eta Miguel Aizpuru aritu dira, ultraeskuindarra hartu egin duen indarra, indartsua dela diote eta tentuz jokatu behar dela entzun. Bai, justo ostiralean, nengoen ez da beste maigun guru batean eta honi buruz hitz egin genuen, eta nik planteatu neban, ultraeskuindarren indarraren arriskua Europa mailan orain dela ez orain, baina orain gaude ikusten zer den arantzuna eta zen izan diren batez ere ondorioak, hori da batez ere ikusten ari ganea da ondorioak, ez da, hainbat urteetan zehar eman diskurtsoa, eman diren pausuak eskuinaren aldetik, baita ere kapitalismoaren aldetik, baita ere demagogiaren aldetik eta orain dauzkagu ondoriak. Ordan, zer gertatzen da eta honekin lotut eta Italiari begira, Italia, baita ere Greziarekin batera, Portugal, ez da, dira, esaten ditugu horrela gure aizpa eta anaiak estatuarekin konparata, ez da, eta dira ispilu batzuk non begiratu algaren, adibidez eta horrela adibide oso konkretu bat ipinita, begira zer gertatu zen pandemia garaian eta hor hurbilan eta hasi izan Italia eta nola buelta, ez da, olatu hori ona etorri egin zen, eta hori ikusita ni planteatu egin dut olatu bera, ez da, nola ultraeskuindarraren, ez da, indarra eta eskuinaren indarra zenbat harta duen Italian, baita ere, ez da, Mikelek aipatu egin duen modun, eta justo mai inguru horretan planteatu egin zen, Italian baita ere, ez da, gobernuak zenbat aldirako jarruten duten, egia da, hori, egia da, epe motzateko, baina niri batez ere partikularki da atzean dagoena eta geratu egin den diskurtsoa.
Eta ultraeskuindarra hartu egin dagoen indarra. Oso arriskutsua da. Eta ikusten ari dago dela Europa mailan, baina hemen konkretuki da ispilu oso hurbileko ispilu bat. Ordan, tentuz jokatu egin behar dugu, ze motatako estrategiak eta gure norabideak orain nondik markatu egin behar dugu. Batez ere, ni hau ipiniko nuke fokua, ezkerreko, edo bestelako partiduei ean nola markatuko egingo dituzten haien ibilbideak eta batez ere diskurtsoak. Zen eta olatu bat badago eta dator. Eta ikusi egin ditugu, nik astarnak izan ditugu estatu mailan beste lekuetan, eta hortatik edo norabidea oso tentuz jokatzen dugu eta ondo markatzen dugu, edo olatua etorriko da eta denok bertatik joango egingo gara, eta hortatik oso Italiakoa ez da gauza, bapatekoa, baizik eta da historikoki, eta epe luzerako eman den, ibilbidea, eta da ondorio gisa dekoguna, eta egia da igual, ez da handi luzerako, baina hori geratu egin da migrazioa, zemotatako politikak egingo ditugu, osasun bideak, eta gero beste faktore bata, komentatu egin duguna da, abstentzio maila eta horrek ekartzen diguna da, gu politika nola ikusten ari dugun. Alde batetik Europa mailan, zemotatako sinergiak eraki egin dira gizarte mailan eta politikaren artean, eta oso ikusten ari gara distantzia oso luzea dagoela, eta hori alde batetik ez da distantzia, ez da signifikatiboa da, baina orain nola jardun distantzia hori eta konkretuki batez ere abstentzioa ikusiko beharko genuke ze motatako ñabardurak dituen, batez ere ondo irakurtzeko ñabardura horiek eta norabideak ondo marka. Adostasunerako eskua eskaini zien pasa den ostegunean Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gainerako alderdiei aurrekaririk gabeko testuinguru ekonomiko, politiko eta sozialari aurre egiteko horren aurrean herritunak zer diren argitzeko exigitu dio oposizioak lehendakariari, badagurean herritun horien erakitari heldu gura izan diogu eta horretarako konexioa egin dugu Iñaki Iriondo Garako kazetariarekin entzun. Entzun berri dugu atzokoan Andoni Ortuzar estandakoa, herritunen aldeko apustu hori bai, baina ez Euskal Herria Bilduk nahi dituen ameskerien gaineko herri itunak. Ez dakite abia puntu hori kontuan hartuta nola eratu daitezkeen herri itun zabal horiek, ez zein irakurketa egiten duzu? Nik uste dut herri itunak egiteko lehenengo norbaitek proposatu behar du herri itun bat. Hau da, zehazkifikatu zertaz hitz egingo den, eta zertaz ez, eta gero begiratu beste alderdiek zer esaten duten horretaz. Orain arte, lehendakariak behintzat ez du hori egin. Eman zituen bai, 5 gai hori buruz hitz egiteko, lehenengoak izango da aurrekontuak, baina zehaztasunik gabe. Ez dut, gauzak egiteko zehaztasun gehiago behar dela. Lehenengoa izango dugu zeurazki aurrekontuena. Baina badago datorren ostegunean ere parlamentuan beste proposamen bat, ongizarte energetikoa eskubide subjektiboa bezala onartzeko, eta ikusiko dugu horrek bidea ematen duen adibidez akordiotxo bat lortzeko, ez dut esaten herri itun bat, baina akordiotxoak, eta akordiotxoak egiten agian posible izango da gero itun handiagoa egitea. Eta aurrekontuak aipatu dituzula ez, aurrekontuekin zerikusia duen gaia eta testuinguru ekonomikoa eta soziala ikusita ere, agian garrantzia hartu dezake hemendik aurrera ere zerga erreformak, ez? Ez dakit horrek zenolako lekua izango duen herri itunen baitan horretan, nola ikusten duzun egoera? Beharrezkoa izango zen, hemen itune, fiskaltasunari buruz beste aldaketa batzuk ero egitea. Zer gertatzen da, gaur egun dago horri buruz itun bat PNV, PSE eta PP egindakoa, esan zuten 2020an ikusiko zutela zerako ondoriak izan dituen eta zer egin hartzen, pandemia dela eta hori atzeratu egin da, eta orain gobernu aldetik behintzat ez da ikusten halako itun bat lortzeko asmorik. Egin dutena da deflaktazioaren asunto hau, RPF-ean,
baina ez dago nik orain arte bintzat ez dut ikusten ez PNV-en eta ez PSN ere alako nahi bat hortaz hitz egitea gainera. Badakigu foru aldundiak direla eskumen horri dutena, eta orain hauteskundeak ditugu, ikusiko dugu datorren urteko maiatzaren hauteskunde horretako programetan norbaite eramaten duen fiskalitatea berrikustea, baina momentuz behintzat badirudi SAJ eta SPC ez daudela hortaz. Kurtso politikoaren hasiera zalantzarik gabe izan da gai zentraletako bat, herri itunen egin nahi hori, alderdi politiko guztiek, oposizioak ere horren alde agertu direlako, ikusik beharko da ez da mendik aurrera, eta aipatu duzu bezala, hitzetatik ekintzetara pasatzerakoan ez, zen olako gakoak kontuan hartu beharko diren herri itun horiek gauzatzeko, eta ea lortzen den ez, herri itun horiek gauzatzen mendik aurrera. Bai, baina gauza bat da esatea herri itun bat nahi dela, eta beste bat da hori ondo lantzea. Adibidez, hezkuntza mailan, naiz eta desberdintasunak egon alderdien artean, hori nahiko ondo landu da. Hau da, legebiltzarrera heldu zenerako gaia hitz egin da zegoen, ez adostatuta, baina bai hitz egin da, eta nik uste dut horrela, serioki publizitarik gabe horrela egiten direla benetako lan honak politikan. Zegero publikora ateratzen direnean, beste interes batzuk ere agertzen dira, ez? Ikusi behar da, gobernuak benetan ze asmo duen, eta oposizioak ere ze asmo duen, baina gobernua bentaja posizio bat dauka, ez? Atzo esaten zuen Ortuzar. Guk proposatzen dugu, eta oposizioak ardezala ero ez dezala Eta nik uste dut, ipientzen da hori azterketa bat bezala, ez? Eta gero esateko ikusten duztuen nola oposizioak ez duen nahi. Nik uste dut egin behar direla da, ondo finkatu zer egin nahi den, ondo landu, eta gero, pixkate landuta dagoenen, orduan atera. Ildo berean, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan herri akordioak egiteko prest daudela, adierazi zuen Bart Andoni Ortuzar EAJ-ko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak forondan eginiko alderdiegunean gaineratu du, ere EH Bilduk itunak egiteko prest dagoela, izanaren helburua ezker abertzalearen politika suntzitzailea eskutatzea dela entzun. Gure borondatea adostea da, eta borondate hori berbera aurkitu nahi dugu Euskadiko gainerako indar politikoetan. Bildu barne, nola ez. Ia egia den, ea benetako borondatea azaltzen duten. Gure benetakoa da. Gurea benetakoa da. Gure eskaintza zintzoa da. Ordea politika arloko kontuekin jarraiki ziurgabetasun garaian itxaropen aktiboaren bandera jasotzea ezinbestekoa dela esan die Arkaitz Rodriguez Sorturen idazkari nagusiak militantei. Neork ez dio eguri itxaropenak enduko ekitaldian, bildu ditu alderdiak bere jarraitzaileak Tolosan, Txiki eta Otaigiren fusilaketen urteurrenaren harira. Asteartean beteko dira 57 urte frankismoaren azken exekuziotik. Baina gauzak aldatzeko, beharrezkoa da ere, bigarren gauza bat. Esperantza. Itxaropena. Zeren eta esperantzari gabe, etxipenetik ezinezkoa da gauzak aldatzea. Horregatik, kondenatu nahi gaituzten etxipenaren parez pare, guk esperantzaren bandera aldarrikatzen dugu. Ez esperantza naif batena, ez esperantza hutsal batena, esperantza aktiboarena baizik. Aktibazioaren, mobilizazioaren, antolakuntzaren eta borrokaren esperantza da guk aldarrikatzen duguna. Azken 12 hilabeteetan Gasteizko gobernuak 457 presoi eman die 3. gradua, haietatik 25
preso politikoak dira. Hala dirazi du Beatriz Artolazabal Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak. Arabako espetxeak Euskadiko eredu penitentziarioa eraikiz izeneko jardunaldian parte hartu duenak. Zentzu honetan, aurrerapen guztiak tratamendu batzordearen eta teknikarien txostenetan oinarritzen direla azpimarratu du. Etakoak izan ala ez, espetxe kudeaketaren lehen urtearen balantzea eta bateratze lan egitea izan da astelehen honetan egindako jardunaldiaren xedea. Ez dute zentzurik salbuespenek, ez dago tratamendu kolektiborik. Presoek ez dute inolako onura edo kalterik jasoko euskal espetxeetan. Etakoa izan ala ez. Eta gradu aurrerapen guztiak, tratamendu batzordearen banakako txosten profesionaletan eta preso bakoitzarekin egunez egun lan egiten duten pertsona teknikoetan oinarrituta onartzen dira. Etakoa izan ala ez. Gai zaldatuta gaurkoan Eba Ferreira EHUko errektorea izan dugu elkarrizketatu nagusi gisa eguerdiko magazinean. Bere esanetan, Eusko Jaurlaritzaren EHUren aurrekontua igotzen ari da urtez urte eta 3 arlotan banatu du finantzaketa, oinarrizko finantzaketa, programa kontratuak eta azpiegitura plana adierazi du oinarrizko finantzaketaren eta programa kontratuen finantzaketa igotzen ari dela. Kasu honetan, nik ez dakit oso ondo nola neurtzen duten sindikatutik, baina egia esan behar dut nola den gure finantzaketa Eusko Jaurlaritzatik, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzatik etortzen da gutxi gora bera gure 180 aurrekontua, eta gehienak 3 iturritik, ez da? Bat da oinarrizko finantzaketa, beste bat da programa kontratuak, eta 3. da azpiegitura plana. Eta oinarrizko finantzaketa eta programa kontratuak hori igotzen ari da, urtez urte, igotzen ari da. Eta hori hor dago, gure portal de transparentzian, eta gero azpiegiturei dagokienez, egia da, urtez urte aldatzen da, segun eta zein azpiegiturak egiten ari garenak, ez da? Baina emaitza orokorrean hitz egiten gure aurrekontua igotzen ari da urte. Ferreirak nabarmendu du unibertsitateak egonkortasuna behar duela legei eta hezkuntzari dagokionez, eta etorkizunari begira lasaitasunez aritzeko. Langileen egonkortasunari dagokionez adierazi du egonkortasuna handitzen ari dela. Intentzioa beti da hobetzeko, ez da? Eta momentu honetan ikasten ari dira eta aztertzen ari gara nola egin. Eta mailan dago aldaketa oso aldaketa handia, eta hau da heldutasuna neurtzea. Eta oso zaila da, ez dakigu oraindik nola egin, baina horretaz aparte diretzat oso berri ona izango litzateke ez aldatzea lau urten behin, ez da. Batzutan pentsatzen dugu unibertsitateetatik nola hezkuntza dagoen beti politiko mailan. Eta pentsatzen dugu, eta nik pertsonalki pentsatzen dut, momentu batean behar dugu apur bat egonkortasuna legeekin eta hezkuntzari eta etorkizunari begira apur bat lasaitasunez gure hezkuntza egitea. Orduan,
ez hainbeste aldaketa mesedez. Bestalde, administrazio publikoko lanpostuetan, euskararen jakintzaren kontrako ebazpenen aurrean mintzatu da Gurnigaubeka hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria, eta haren arabera ezin da ezeronik espero epaitegietatik entzun. Soka luzea ekarri duen ebazpena izan da, kritikan hitz ere jaso dituena, aurreko asteko berria izan zen gainera EAN, udaltzaingorako lanpoltzarako ez dela euskararen 2 maila hori behar, epaile batekala ebatzita ez. Lan deialdietarako euskara eskakizun horiek judizializatzeaz, zein irakurketa egiten duzue? Bai, guretzat azkenean, garrantzitsua da hemen gertatzen ari dena, ez? Esan duzun bezala, soka luzea ekartzen duen gaia da, ikusi izan ditugu, bai, Irungo kasua eta orain Arkauteko udaltzaingoen lanpoltzetako kasua, eta guretzat, onartezina da eta oso larria da horrelako eskakizun bat, azkenean euskarazko zerbitzua emateko beharrezkoa dena hori judizializatzea, ez? Orain arte, horrelako kasuak Nafarroan ikusi izan ditugu, hainbat, Nafarroan ere euskararen eskakizuna ezartzen zen lanpostu bakoitza, epaitegietara jotzen bukatzen zuten eragile batzuen aldetik, alderdi politiko batzuk ere horiek egiteko bidea hartua zuten, eta orain ikusten ari garena hau berbera errepikatzen dela Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Guretzat benetan onartezina eta larria da. Azkenean hizkuntza politika ez delako epaitegietatik egin behar, eta hizkuntza politikaren interpretazio maltzur bat eraikitzen ari delako, eta kezkaz bizi dugu ez, aurrerantzean zer ekarriko duen guzti honek. Aipatu izan duzu horrelako testu inguruetan, horrelako salaketak ematen direnean, salaketa aurkezten dutenen jarri behar dela fokua? Bai, guretzat azkenean, eragile hauek edo pertsona hauek ari dira, interes pertsonalak aurrera eramaten, ari dira, diskurtso politiko maltzur batzuetan zartzen, eta azkenean herritarren oinarrizko eskubidea den zerbaiten kontra egiten. Hau da, udaltzaingoaren zerbitzuak euskaraz nahiz gaztelaniaz berdintasunean jasotzeko eskubidea dute herritarrek, ez? Eta ikusten ari garena da, horren kontra egiteak, duela bestelako irakurketa bat, eta da, eskubidea ez den zerbait, hau da, gaztelaniaz zerbitzua ematea, hori bermatzen ari direla, baina euskaraz zerbitzua emateko bete behar hori, ez direla babesten ari, ez? Eta, guretzat garrantzitsua da ere, azkenean, herritarrek nolabaiteko babesa behar dutela. Hau da, guk ez baditugu beharrezko neurriak ezartzen herritarrek euskaraz lasai eroso egin alizateko, ari garela herritarren beraien segurtasuna ere jokoan jartzen. Eta, eragile hauek beraiek, ez dituzte epaitegietara ere ematen bestelako eskakizun batzuk, adibidez altuerarena, eta hor ez dute diskriminaziorik ikusten, baina aldiz euskararen bai ez, eta hori guretzat oso adierazgarria da. Aipatu dugu, ezta? Aipatu duzu udaltzainen kasuan esaterako hizkuntza gaitasunarekin lotuta hainbat herritan arazoak izan direla, baina adibide bat baino ez dela, ez? Urtero kaleratzen duzuen txosten horretan agerian gelditzen den bezalaxe. Bai, hori da, kasu honetan udaltzaingoenak daude judizializatuta, baina ikusiko dugu beste hainbat deialditan ere zer gertatzen den. Eta guk behin eta berriz egiten dugu salaketa, urtero gure txostenean adierazten dugunean arazoak daudela administrazio publikoarekin, hori da, atzean dagoenaren seinalez, oraindik orain, hainbat lan deialdi egiten direla, eta hainbat lanpostu kubritzen direla, euskararen ezagutzarik ez duten pertsonekin edo euskaraz lan egiteko gai ez diren pertsonekin, ez? Eta horrek nolatan duen ondorio zuzena herritarrarengan. Oraindik ari zaizkigu, adibidez, ogasunean pertsona batek eginbide bat egin behar duena, euskaraz deitzen duela esanez, eta aurrean duenak esaten dio, hobe dela gaztelaniaz egitea elkar ulertzeko. Orduan, bai ari gara baldintzatzen herritarraren hizkuntza hautua, ez?
Horrekolako ondorioak, azkenean herritarraren askatasunean ere badute ondorio bat. Ebazpen hauen aurrean, esaterako Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak adierazi du dagoeneko helegitea jarriko duela, zer espero duzue hemendik aurrera? Bezer gutxi, lan poltzen kasuan aipatu dutena da, forma kat bat edo badirudi badagoela, baino hortik harago ere epaitegietako bidean ez dugu ezerronik espero, ez? Azkenean hor badakigu, bai epaitegi batzuetatik beraien iritzi politikoa zartzen ari direla, eta bai bestetik, hor dugula ere, Espainiako konstituzioaren ezpata, eta horre sartzen denala, azkenean bete beharra, ikasteko bete beharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania dela, ez? Eta bide horretatik uste dugu, ezer gutxi aterako dugula. Beraz, guk eskatzen duguna da, benetan hemen eragile ezberdinak hausnarketa bat egin dezaten eta benetan bide horiek jorratzearen kontrako autua har dezaten. Gai zaldatuta, goiz honetan neurri sorta bat eta epe zehatzak proposatu dituzte Euskalgintzaren Kontseiluak. ELAK eta LABek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoa euskalduntzeko xede hori duen proposamena adostu dutela, azaldu du Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusiak. Aiara Durreta lankidea izan da bertan. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoaren euskalduntzea arautuko duen dekretuaren inguruko eztabaida abiatu berri da. Bada testuinguru horretan, LABek, ELAK eta Euskalgintzaren Kontseiluak administrazio zerbitzu horiek euskalduntzea helburu duten adostasunezko proposamenak aurkeztu dituzte. Eragileek adostutako bide horriak 9 neurri jasotzen ditu. Proposamena gainera adostua dela nabarmendu dute eragileek. Eta uste dugu proposamen honek baduela nahikoa oinarri sektore publikoan euskalduntzean urratz ausartak egiteko. Honek eskatu digu, 3 eragilei, gure proposamenetik urrunago joatea. Baina gai izan gara, hiruren artean ekarpen bat aurkezteko eta defendatzeko. Halako adostasunik ez da egongo dekretu honen gainean. Oinarrizko adostasuna lortzerekin batera, administrazioaren euskalduntzeari epe zehatza jarri diote, 15 urtekoa. 15 urtean, administrazioan, lanpostu guztietan euskarazko gutxieneko ezagutzeak bermatzea nahi dugu. Hori da bide bakarra, euskaldunon hizkuntza eskubideak berma daitezen. Euskaldunok zerbitzuak euskaraz jaso ditzagun. Eta gainera, eta sindikatuekin prentsaurreko hau egiteak hori berresten du, bermatu behar da langileek euskaraz lan egiteko duten eskubidea. Horrez gain 5 urtean herritarrekiko euskarazko harremana bermatzearen helburua ere jarri dute. Lanpoltsetan jartzeko irizpidean eta gutxieneko hizkuntza eskakizunen gaineko eztabaida epaitegira iritzi den honetan, posizio argia erakutsi du Kontseiluak, ELAK eta LABek. Eragileen ustez halaber ezinbestekoa da lanpostuen deialdi berri guztietan, bebi hizkuntza eskakizuna gutxienez sartzea eta lanpostuaren funtzioari edo betekizunari lotutako proba bat gutxienez euskaraz izatea. Ekonomia arloko berrietan murgilduta berriz, bankuen eta erakunde publikoen aurrean mobilizatu dira Hego Euskal Herriko pentsiodunak astelehen honetan. Aiara Durretak emango dizkigu borroka egunaren nondik norakoak. Hego Euskal Herriko hiriburu eta hainbat herritan kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. Izan ere, sukurtzal eta kutxazain gehiago eta banko publikoak dira pentsiodunen aldarri nagustakoak. Bada mobilizatzearekin batera euren eskaerak jasotzen duen txosten bat aurkeztu diote banketzetako zuzendari eta erakundeko ordezkariei. Bertan bat afera azalarazten dituzte besteak beste bankuetako harrera okertu dela, ordutegiak murriztu direla, sugurtzalak itzi eta langileak kaleatu dituztela. Uhartarazi dute gainera horrek gertatuten bitartean banketzetako zuzendari eta akziodunen diru sarrerak eta soldatak handitu direla. Lan gatazkei helduta berriz, Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilera izan dute sindikatuek eta patronalak gaur eguerdian.
Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilerara FEBEN patronalak ez duela proposamen berririk eraman adierazi dute elak eta labek. Modu oso arduragabe batean, gaur beste aukera bat galdu du benetan mai gainean edukiak jartzeko. Esan ezer eta gertatu ez dagoen nobedaderik, ez? Tamalez, eta hor ikusi dugu, ondorioztatu dugu, patronala bere posizioetan jarraitzen dugu. Aurreko batzarrean aurkeztutako proposamena eramandu patronalak, KPIa bermatzen ez duenak eta lan baldintzetan hobekuntzarik ez duenak sindikatuen arabera. Atzerapasuak daudela, hau da orain arte berreskuratutako eskubideak nahi du okertzea, malgutasunean eta bajetan. Eta gero horretaz aparte soldata igoeretan mantentzen da bere azken proposamenean eta hor soldata igoerak oso eskasak dira eta gainera ez daukate inolako loturik KPIarekin eta ez da bermatzen langileen erosalmena hitzarmenaren indarraldian. Negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela salatu dute elak eta labek eta horregatik langileak aktibatzeko garaia dela nabarmendu dute. Orain sindikatu hori, tokatzen zaigu, pausu berriak emotea eta greba eszenario batera joatea. Sektorea aktibatzeko beharra dago berriro eta horretan aukera guztiak daude zabalik urriaren 13an baino lehen. Urriaren 13an berriro bilduko dira sindikatuak eta patronala. Hala ere, sindikatuak oraindik batu ez diren arren, aditzera eman dute grebak heltzear daudela Bizkaiko metalean. Ikusi beharko dugu, urriak 13 aste batu geratzen dira. Nik uste aurretik artikulatu beharko genukeela erantzun bat eta kronograma bat berriro. Nafarroako Volkswagen lantegiaren etorkizuna lehentasun politikoa bilakatu da azken asteotan, izan ere, hemendik 4 urtetara lanpostuak gal daitezkeen beldurra azalerazi da. Autoelektrikoaren fabrikazioak ekarriko dituen aldaketen ondorio enpresa batzordeak premiazko bilera eskatu zuen Nafar gobernuarekin eta bihar astearte eguerdian ospatuko dute, baina hori gertatu bitartean, Txibite lehendakariak zein talde parlamentarioek pausoak eman dituzte dagoeneko lantegia eta langileen interesa defendatu nahian. Maria Txibite lehendakaria Nafarroako Volkswageneko presidente berriarekin bildu da lehen aldiz. Ospatutako bilera horretan foru gobernuak lantegiarekin eta langileekin duen konpromiso bera, Volkswagenek ere komunitatearekin izan dezala eskatu zion Nafarroako lehendakariak zuzendariari. Izan ere, lantegiaren ingurunea osasuntsua izan dadin, exekutiboak aurrera eramaten ari dituen inbertsio eta neurri ezberdinak ekarri zituen gogora Txibite lehendakariak. Esate baterako, Landaben poligonoan merkantziak garraiatzeko trenbide berria egiteko proiektua edo autoelektrikoen salmentarako bultzada. Norabide beretik ere Nafarroako parlamentuak Volkswagen lantokiari babesa emateko adierazpen instituzional bat onartu du astelehen honetan. Joan den ostegunean ganberaren osoko bilkuran akordiorik lortu ez ostean. Hoy se ha aprobado esa declaración maldita, ¿verdad? Respecto a Volkswagen, nos la ha presentado Navarra Suma, nos ha presentado la misma declaración que nosotros le introdujimos en enmienda el jueves pasado. Bueno, pues parece que de alguna manera reculan y han dejado de ser el perro del hortelano en esta situación. PSN eta Podemos alduguko bozeramaileek Navarra Sumaren interes partidista agerian geratu dela azpimarratu dute. Hoy se ve muy a las claras ¿cuál es la realidad de Navarra Suma con respecto al tema de Volkswagen? Utilización política, embarrar el futuro de la planta. Respecto a Navarra Suma, yo creo que ha quedado en evidencia que sus angustias electorales pues han hecho que pasen a ser ellos la noticia, ¿verdad?, en vez de la propia situación de la Volkswagen. Navarra Sumak aldiz bere burua defendatzen saiatu da. Desde luego, lo que nosotros no vamos a tolerar es que se cree empleo en Martorell a costa del empleo de Landaben. Dena den, onartutako adierazpenaren bitartez Nafarroako parlamentua Volkswageneko enpresa batzordearekin eta zuzendaritzarekin lan egiteko prestutasuna erakutsi du. Eta Nafarroatik Arabara adinekoen egoitza pribatuetako langileek
Grebara joko dute berriro hitzarmen kolektiboaren negoziazioa geldituta dago 2021ko otsailetik. Elak eta Alabek negoziazio mahaitik altxatzea erabaki zuten orduan patronalak plataformako edozein artikulu aldatzeari uko egin ziola arrazoituz, besteak beste sindikatuek ez zuten onartu patronalak egiten zien soldata proposamena. 1.200 euro 2026an KPIren 16%ko kargametatuarekin azken 2 urteetan eta 1.742 orduko lanaldiekin. Ela eta Lab sindikatuek deia egin dute Arabako egoitza pribatuetan. Otsailean langileen lan baldintzak aldatzeko eztabaidak gelditu ziren, bi sindikatuek mahaia uztea erabaki zuten. Diotenez, patronalak hitzarmeneko artikuluak aldatzeari ezezkoa eman zion. Uztailean berriz Arabako Foru Aldundiak bilera batera deitu zituen sindikatu eta enpresak. Bertan azpimarratu zen laster deituko zutela eztabaida mailara eta proposamen ekonomiko bat egingo zutela. Hala ere, Ela eta Lab sindikatuek azaldu dutenez ez dute berririk jaso oraindik. Oraindik ez dugu ezer jaso eta salatu nahi dugu greba honen medioz, salatu nahi dugu patronalak oraindik ez digula beste plataforma eta beste eskaintza ekonomikorik egin eta hori izan zela beraien konpromisoa aurreko negoziazioan, aurreko bileran. Patronalaren pasibotasun horren aurrean, ez gaude prest sektoreko langileen egoera kaskarra luzatzeko. Orduan ez gara geldituko maila berpiztu arte. Berriz ere aldarrikatzen dugu premiazkoa dela sektore feminizatu honetako langileak saritzea eta balioestea. Eskatzen dugu behingoz behar bezala arautzea zainketa sektore honen lana egiteko baldintzak. Testuinguru honetan patronalak sindikatuei eskatu die eztabaida mahaira bueltatzea eta gehitu du hitz egiteko prest dagoela. Gaur-gaurkoz ez ustekorik ez badago greba eguna deitu dute irailaren 28irako. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere, 4 egun barru ekotopaketak hasiko dira Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira eta ildo horretan Euskal Herrian egin beharreko aldaketak izango dituzte hizpide topaketa hauen inguruan xehetasun gehiagoren berri izateko Juan Gorostidi eta Ane Etxabe antolatzaileekin izan da Maika Telebista adi. Zenbait eragilek ekotopaketa jardunaldiak antolatu dituzte Portugaleten irailaren 30erako, urriaren 1erako eta urriaren 2erako. Azken krisia gure garaia lelopean eta bertan Euskal Herrian zein aldaketa egin beharko genituzken izango dute hizpide krisi ekologikoa erdigunan jarriz. Gertatu da behintzat masiboki eta baita ere eragile politiko sozialen artean, gehiengoen artean halako lokartze bat bezala, ez? Eta orduan, bai, nik ikusten dut ezinbestekoa izango dela halako astindu bat, lozor hortatik ateratzeko. Gaude arazo nolabait esateko zibilizatorio baten aurrean. Mende honek izango badu ezaugarririk izango da guk edo ez guk ekozidioa deitzen dugun arazo horri aurre egin beharra. Euskal Herrixen mugimendu ekologista oso borroka lokaletara mugatuta egonda. Bakoitzak bere lokaleko problematika erantzuten, izena HT gelditu eta bestelako borroka desberdinak. Eta badauela behar bat Euskal Herrian mugimendu ekologista osatu bat, edo, behintzet borroka danak txapelorokor baten baitan hartuko ditxuna. Topaketa hauek nolabait dira elkartu, ezagutu, lasai egon hizketan hainbat eta hainbat gaien inguruan, energia dela, elikagaia dela, infrastruktura direla eta bar, eta hortik problematika horren ezagutzatik jauzi hori emateko eztabaida edo planteatu zuzenian ja denon artean, ez? Hurbiltzen gean denon artean, hau da, beharrezkoa da beste egitura bat, beste nola alako mugimendu edo plataforma edo dena delako bat elkartuko gaituena eta nola izan beharko luke horrek, ez? Hori da pixka bat ekotopaketen planteamentu, ez?
Esango nauke, ekotopaketa honetan, 3 egunetan zier, hitzaldi eta tailer desberdinak egongo diela, Juanek esan dauen bezala, gai desberdinak ikutuko daubienak, bai klima, erregaiak, elikadura, eta bestelako tema edo gai batzuk, baina domekan ingo da asanblada ireki bat, bertan non parte hartzia ongi etorri izango dana, eta bertan ideia da proposamenak eta ideiak botatzia, eta hortik sortzia oinarri batzuk, ez dakigu espazio eragile egitura zerbait sortzera bidien. Hau da, abia puntu bat izan da, indarrak bildu, elkarrezagutu, orain urrats hori gauzatuko da topaketetan, baina gero beste hainbat urrats eman beharko direla irudikatzeko eta egituratzeko ze indarra eta ze plataforma edo ze mugimendua sortu behar deun. Gauzak horrela interesa duen orori dei egiten diete ekotopaketetan parte hartzera, baina bereziki langile mugimenduari, irakaslei eta gazteei. Gogoratu izen emateak irekita jarraitzen duela ekotopaketen webgunean edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eu helbidera idatziz. Eta gaiz aldatuta, Luis Iriondo Gernikako bonbardaketa fasistatik bizirik atera zen azken lekukoetako bat hil egin da gaur Gernikan, 100 urte bete eta 3 astera udaleko iturriek gaur jakinarazi dutenez. Ongi etorri errefuxiatuak elkarteak deituta Bruselara martxa abiatu dute hainbat euskal herritarrek, eskubideak ez heriotzak lelopean erakundeak eta aktivista taldeak antolatu eta errepidean jarri dira astelehen honetan. Sí, porque venir de... Bueno, ya somos 3. Y de Castilla y León. Mugetan hiltzen diren pertsonak denuntziatzeko eta pertsona migranteen eskubideak errebindikatzeko. Bela Atxaoren persierazko bertso batek sareak mezuz bete ditu Iranen aldaketak eta askatasuna aldarrikatzeko. Mahsa Amini gaztearen heriotza salatzeko milaka dira kaleak hartzen ari diren pertsonak. Mundu osoan zehar, Mahsa Amini 22 urteko gaztea Irango moralaren poliziak atxilotu zuen beloa gaizki jarrita eramateagatik. Poliziaren arabera, egun hartan bertan bihotzeko bat izan zuen Aminik Teherango komisaria batean eta ostiralean hiltzen ospitalean 3 egunez koman egon eta gero gurasoek argi utzi dute ez zegoela gaixo atxilotu aurretik. Aldarrikapenak abesti moduan iritsi dira orain Bela Atxao abestiarekin, fasismoaren aurkako erresistentziaren ereserkiarekin.
که این گندم تو خیابونه خوشه خشم من و تو تشنه بارونه حق ما کم نیست زانوی غم نیست قلب ما که دور از هم نیست دنیای تازه این یه آغازه پنجره تا رویا بازه یا همه با هم همه تنها بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 میپریم از خواب یه شب مهتاب ما که بیداریم تا فردا آخرش زنجیر ظلم عالمگیر میشکنه با دستای ما. Kultur arloan ipar eszena bidea ekimenak publikoaren hiribarrea bilatzea jarri du helburutzat bere 4. edizioan. Aurten 38 egoitza izango ditu eta Araba eta Nafarroa gehitu dira zirkuitura. Nerea Garziak azalduko digu. Aurtengo edizioak konpainia ikuskizun, herrialde eta proposamen gehiago izango ditu. Ipar eszena bidearen 4. edizioa zabaldu eginda Galizia, Asturias, Cantabria, Euskadi eta aurten ere Nafarroako konpainien arteko harremana eszeniko, artistiko eta profesionala sustatzeko. Irribarreak Lelopean egitarau zabala antolatu dute. 15 antzerki, dantza eta zirkuito konpainiek 38 ikuskizun eskainiko dituzte. Ipar eszena bidearen programak Euskadin 8 antzerki eta dantza ikuskizun batzen ditu beste hainbat Euskal Herrietan. Trukaketa eszeniko, artistiko eta profesionala indartzeko diseinatuta Ipar eszena bidearen oinarria da. 2022an bertan parte hartzeko oinarriak malgutu egin dira. Gainera, programak bultzada ekonomikoa jaso du inplikatutako profesionalentzat oso garrantzitsua baita herrialde desberdinetako beste formazio artistikoekin kolaborazioak izatea. Araba edizio honetara gehitu da eta Agurain eta Gasteiz ordezkariak dira. Arabaz gain, ipar eszena bidean Nafarroa ere gehitu da errepresentazio zirkuituan. Ipar eszena bidearen 4. edizioaren hazkundea programazio honetako ekintzetan ere islatzen da. Gurutze programaren errefortzua, Habitación Peregrina, Prom, konpainia gehiago izen eman duten eta esatz ere estrenaldia bidean. Proiektuak gainera, elkarrizketak online eta aurkezpenen ondoren publikoarekin bilerak izango ditu. Ekimena arte eszenikoen bidezko kultura trukaketa proiektua da. Galizia, Asturias, Cantabria, Euskadi eta Nafarroako kultur produkzioa elkartu nahi dutenak hain zuzen ere. Asko hitz egin dugu gurean azken egunotan eta azkenean bai, historiak, memoriak eta aldarrikapenek bete dute Belodromoa Black is Beltza bigarren Ainoa filmaren estreinaldian eta albiste honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gaueko albisteak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago. 11.eus atarian, bihar arte. Elkarzaintza eta denok batera apur dezagun katea. Ongi etorri mundura Ainoa, eskerrik asko Belodromoa, hau duzu